Gogoratzen dut nola esan zuen Espainiako presidente hoiak Rajoyek. Viva el vino! Eta gaur gurekin hemen da gau Arturo. Zure txanda, Arturo. Viva Ardoak. Viva Ardoak. Baina Ardoak beti tamainan, ez da? Bueno, ikusi behar da. Bueno, zer da zehazki Viva Ardoak? Viva Ardoa da Euskal Mahastizainen ardo ekologikoak banatzeko kooperatiba. Bueno, elkarrekin ningo deu ikusiko zue. Aragi bakixatuta, patatan bilduta, eta krematxo bat gaztana lagungarri bezala. Hor gelditu, asko ikasiko deuta. Bueno, lagunak eta Arturo, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ebiliko gen errezeta iteko garaian, bale? Bueno, hemen da gautxako raragia, zehazki pluma da, eta ingo deuna da garbitu, hemen bakizue batelatxok eta ekartzen ditu, txukun jarriko deu, gatza eta piperra botako jau, eta sartaiti pasako deu. Sartaian emango jau golpetxo bat, eta gero hor bertan, jungo ge gainuntzeko osagaia botatzen. Tipula txikituta botako deu, tipula ondo erregosten danian bertan ingo deuna da tomatia bota, tomatia pixka murrizten utziko deu, ardo beltza bota, murrizten utzi, eta bukaeran salda, eta gixatzen utziko deu. Eta hoi gio sartuko deu, ikusiko zuen. Zerbait oso berezile ingo deu. Ingo deuna da ontzi baten, jarriko deu gazta pixka raiatuta, gero patata ingo deuna da zuritu, mandolinakin fin-fina moztu, eta jungo geha jartzen geruzatxo bat, horrela, raka, dana fin-finak, eta lortu behar deu, hola, laukitxo bat, gazta, gero patata, berriro gazta botako deu, eta hoi labian ingo deu. Labian ingo deu, baina puntxu bat biatu behar deu, inda daudena, baina ez daudela gogorrak. Zergatikan, gero inbiar deu. Hor bertan, papelak, indeun pusketa hortan, patatakin, barrun sartuko deu, indeun aragila gixatua, eta kiribildu ingo deu. Ingo deu brazo gitano antzeko bat, baina gazilla, bale? Patata emango gainean, eta barruan aragila gixatua. Geo, baita ere, botako dio, ja, indadakaunean, gainetik gazta, eta labian bukatuko deu. Eta platera eratzeko garaian, goxatuko deu, gazta urdinan krema batekin. Hemen dazkau tipulatxak, goxatuko ditugu sartaian, goxatuta daudenian, gainuntzeko osagaia botako izio, dakaula gazta krematua, gazta urdina, eta esne gaina. Hoi dena birrinduko deu, eta platera eratzeko garaian hortxe jarriko jau. Gio ingo deu olio perexil bat, ere bai, dotore jartzeko, eta hau esan da, lanian jarri behar geha, behitu, zu jarriko zea, patata zuritzen, bale? Patata zuritzen, eta gero hemen mandolina dakau, bale? Mandolinakin fin-finak moztuko ditugu, bale? Eta kontu handiz. Kontu handiz, mandolina da aparato bat, oso beharra, gauzak fin-finak eta ondo mozteko, baina da arriskutsua. Zeratikan, bihatzak harrapatzeko, arrisku handia dakalako. Bueno, eta hau esan da, ni esan bezala, aragila garbitzen hasiko nez aurrena, bale? Bueno, kontaitu iguk, zer da zehazki Viva Ardoak? Esan dut, kooperatiba bada, ez da? Bai, bada proiektu nahiko berritzailea, erranen genuke, Euskal Herrian bakarra bere forman, eta lehen aldia da, Euskal Herri osoko mahastizain ardogile txikiak, gaina ekologikoak, baina lehen aldia da, biltzen direla Euskal Herri osokoak egitura berdinean. Biltzen dituzuna gaina, ez da? Zu zea artifizetako bat, ez da? Ni sortzailetakoa, ni ostalari hoia naiz, eta, bueno, gaur egun kooperatibaren koordinatzailea eta zuzendari komertziala. Baina azkenean da, mahastizainen proiektu bat, ez? Azkenean txikiak elkartu eta denon artean Euskal Herrian ere ardo kultura bizi berritzea. Bai, areagotu eta erakustarazi, ardo gile txiki horiek azaleratu, ez da? Bertako ardoak Euskal Herrian zabaltzeko. Zenbat, upategi o ekoizle, o zenbat zaudete bertan sartuta? Bai, hasieran 10-11 bat ginen, orain justo 5 urte bete ditu gainera, eta gaur egun ja 17 etxalde edo mahasti upategien ardoak komerzializatzen ditugu eta banatzen ditugu Euskal Herri osoan. Ona. Bueno, eta badakit hor gakotako bat ekologikoen inbiar dala lan, ez da? Hori da. Gure kooperatiban
banaketa kooperatiban parte hartzen duten proiektu guztiek hainbat ezaugarri betetzen dituzte, komunean ditugu hainbat zutabe. Bata da, mastizain ardogile izatea, txikiak izatea, eta bestea da, ekologikoan lan egitea, eta gainera horren zigilua izatea. Guretzako hori ezinbesteko da. Ze ona. Ba, izatik gana, beti esatea, ez da, ekologikon zaila da, ia ezinezkoa da, baina ikusteak jendeak iteula eta ondo iteula gaina, ez da? A ber, Euskal Herria... Ez da erresa, oso klima esia dakau, ez da, mastilantzako, ez da? Hori da gauza, Euskal Herrian gutxienez bi klima nagusi ditugu, Atlantikoa eta Mediterraneoa, eta Atlantikoan eta Mediterraneoan ez daude balintza berdinak bai mahastiak lantzeko eta bai ekologikoan aritzeko. Zure aldean, Zarautz aldean, 1.000-1.800 milimetro erortzen euria urtean, eta hori esagerazioa da. Muturreko mastitzaintza da egiten dena hor. Dudik gabe. Eta zesan behar nizun, adibidez, esan desunean, bertan egon behar dutenak ekoizle txikiak dira, zer deitzen zaio ekoizle txiki bat, no? Arte aldu iritsi. Ba, guretzako txikia da bere denbora gehiena eta bere oinak mahastian ematen dituena. Eta azkenean gure ardoak erraten dugu mahastian egiten direla. Eta hortik hasten denean beste zereginetan, edo hegazkinak hartzen ardoa saltzeko munduan, hori hasten dira pixkate galtzen txikiana. Ez da berdina alde Atlantikoan edo Mediterraneoan, balintzengatik, baina azkenean dira bikote bat, hiru anai, familia txiki bat, hori dira pixkat gure profilak. Ona. Bueno, eta nundarrak dira, edo zer, pentsatzen dut denak Euskal Herrikoak diala ere. Hori da, laugarren oinarria, Euskal Herriko edozein eskualean, edozein lekuan instalatuak egotea, eta baitugu Bizkaiko mendebaldetik eta Zuberoaraino, eta baukagu Gipuzkoako barnekaldetik eta Bardeak basamorturaino. Euskal Herri osoko eskualetan baitugu mahastizaina. Ze ona. Bueno, eta nolatan da zergatikan hasi zinan honei forma ematen? Bai, aipatu duanez, ni ostalari oia naiz, eta neukan jatetxean gure filosofia zen 150 kilometrotako produktuekin lan egitea bakarrik. 150 bueltan. Hori da. Eta ardoarentzat ematen genion pixkat gehiago, eta hori ere koherentizatu egin behar du, hasi hor gara bilatzen ere hurbilago, eta horrela zinen Euskal Herritik bilatzen, eta paradoxikoki erresagoa zen ekartzea ardoa Frantziaren beste puntatik, Araba Errioxatik baino. Eta hor da, hasi ginena pentsatzen, bazela ordua, bazela momentua, Euskal Herrian olako egitura sortzeko, eta ez bakarrik nire jatetxarentzat. Gainontzekotan, erresago iristeko leku guztitara. Denentzako, denen eskutara egotea... Ze garrantzitsua, esatik, nik inun kurso bat marketing, gaina Mondragoneko unibertsitatean. Eta haiek garbi argi esate zuen, marketingako esate zuen. Oso garrantzitsua da produktu hona izatea, oso garrantzitsua da enpresioan sartzea. Baina garrantzitsuena jendean eskura iristia. Hain zuzen ere. Zeratik esatezen, zu da limakazua, uneko produktuik onena. Da limakazua zera. Baina jendeak ez badakat dendan eskuragarri. Odeitzen mazu komertziala eta ez baizu ekartzen, hori da. Gio zailtasunak erosteko. Eta horan bi bardoak nolabait egiten duzu bi hori, gure mastizain ardoie txik ekologikoen artean, eta profesionalak eta publiko orokorraren artean. Eta Arturo, nola lortzen dezu hori? Zer dakazu ezue? Guain gune bat bertara iristen dira ardo guztik eta zue komertzializatzen dizu? Nola kudeatzen dezu? Guk daukagu biltegi zentral bat, eta biltegi horretatik logistikaren bidez Euskal Herriko edozein txokora iristen gara 24-48 orduetan. Nun zaudete kokatuta? Hernanin daukagu biltegia, eta gero erramezela Euskal Herri osoko profesionalei eta herritarrei zerbitzu ematen dira. Ze, ona, noiztik zaudete honekin martxa? Noiz hasia proiektu hau? Ba, oraintxe bertan 5 urte bete ditu. 5 urte bete ditu. 2018an zinen pizkat hausnartzen, baina ja, 2019ko San Isidro egunean, nekazarien egunean, osatu genuen kooperatiba, hori da. Beitu zertu izuten, Arturo, bihatzik ez mosteko, esan dugu arriskutsua dela, hau hemendekan, ingo deuna da beitu hauek. Organikoa bota hemen bera, bale? Ingo izutena da patatak uretatik pasa, dakain lokat pixkatu ikentzeko, bale? Eta gero ingo deuna da, beitu. Bandejatxo bat jarriko dugu azpin, hola, edutzezka izun patata guztik bertanen gelditzeko, hau ja, pasadio ur pixkat, hau, horrelaxe, ingo deuna, beitu, hemen dakat labeko plakatxua, horrelaxe, hau jarriko dugu hemen ondo, horrela, igual pixkat honeago,
A ber, ondo apoiatzean. Vale. Eta guain, Ongi hoi bai, hartu dut. horrekin nine, Ez hartu horrekin hau eta bestiakin eman, vale? Nola nahezu, eskubillasea, Nikola jarriko nun, Bai. vale? Honekin inbiarrezuna da hau ondo heldu, finkatu, Hori da. eta honekin txiki, vale? Oso ongi. Venga, zure kontu, eta nik hemen honeire txitxa pixkat emango jo sarta jai, olioa bota, eta nola gatza eta piperra jabakan aragiak, goxatzen jungo geha. Eta lotzia hoi? Bai, ondo, Oso ondo. Eta hau, ardua ean gabe inbiar da, Bai. Ardua ean gabe inbiar da, Ondo. Bueno, esan dakoa, hau honea, bago atxerke txarraka. Bueno, eta lan egiteko modua ere bai, tradizionala izan behar du, badaka, ez dakit, berezitasunik izan behar du, edo... Dagoen gauza komuna da, alde batetik, bai, begiratzen diogu lehen ekoizten zen moduari. Bai. Horren dela 40 urtera arte, etzen kimikorik Euskal Herrian, lehenago ardoak ekologikoa ziren, naturalak ziren, eta hor badago jakintza ikaragarria. Euskal Herrian badira 2000 urte ardoa ekoizten dugula, eta horren jakintza hori oso garrantzitsua da. Horri gehitzen dioguna da, gaur egun, Teknologiak eta berritasuna zientziaren bidez ezagutu duguna, baino hala ere, oinarrian era artisaua da mantentzen dena, ez? Vale. Eta modu artisau horretan, geho, adibidez, hemengo barietatiak erabili behar diare bai, pentsatzen edo ondarri bizurikin, edo aldan asketakin, edo nola dijoa historia. Bai, bueno, Euskal Herrian badira, hainbat mahats mota ezagunak direnak, baina poliki ari da berreskuratzen ere lehenik galdu zirenak, hori da. Eta gainera, klima aldaketarekin gero eta garrantzi handiagoa dute olakoek. Bai, gure lurrera ondo egokituagoak eta resistenteagoak. Eta, bueno, hori interesgarria egiten du, azkenean, bueno, ahalik eta dibertsitate handiena egoteko, ardo ahalik eta diferenten eta egoteko, ez? Ze ardo mota topatuko ditugu biba ardoak kooperatiban? Bai, bueno... Zakit, txakolinak, ardo zurik, apardunak, gozuak, danetik dakau, edo... Gaur egun, 17 etxalden ardoak banatzen ditugu, 100 ardo baino gehiago ezberdinak ditugu, eta zentzortan badaude txuri, beltza, gorri, badira klareteak, badira ancestralak, apardunak, txampaina modukoak, laranjak ere badaude, eta, bueno, gero taniztasun gehiago dago. Eta ze hona dan, Gainea, zenbat hobetu dian bertako arduak ebai, ez da? Beitu, ni aipatu dizudanez, banuen ostatu bat, ziburun zegoen, Lapurdin, eta zenbat aldiz entzun bai izan nuen txantxa berdina. Frantsesez galdetzen ziaten. Balakizu nola arraten den ozpina euskeraz, eta ni, zuk erren diazu, eta arden zuten irulegi. Irulegi da, basen afarroan egiten den ardoan, ospa hemendik, sekulako ardoak dira, eta gaur egun, bueno, Frantziako eta munduko Michelin izartako jatetxetan daude irulegiko ardoak. Dudi gabe, hemen ebai esan bihotzerrian ebazu txakolina ean, Eta mekatxiz lama. Eta nola hobetu dan, Baina ni usten hori, industrializazioekin, esan desun bezala, sulfatokin, da historia hauekin, askarratea ardua, asko atea, baino ondo ingabe. Horixe. Ingabe, guan digaren ardua. Guk nolabait, gu aurrera goaz, baina atzera begiratuta. Karramarroa bezala, pixkatatzeain, ona harrapatu eta aurre egiteko, ez da? Hori da. Azken 10 urtetan erranen nuke, munduan dagoen iraultza, ardoaren munduan, ardo ekologiko eta naturalak egitetik dator, eta berriro itzultza mahastira, eta era txikian, eta era artisauan lan egitea beti ere errespetuz, bai naturari, bai gure osasunari, ez? Bai ardoari. Ni pixkat okina izan da, eta ere bai, jatetxen ibilita, eta pixkat ogilakin antzeko zerbait gertatu zaigu. Industrializatu da, irina izorra hau dide, gero ogila mejorantekin atoda letxein, eta gero, gorputzantzako kalte, ez da? Horixe. Eta baita ere, horrela estandarizatu dira gustoak, agroindustria nagusitu da, eta erraten duzuz, ogia da adibide oso. Bai, ogiakin kiston triskantza izan da, eta ni egia esan, kiston pena matezin, zatik gu okina izan da, eta gu etxen beti indego ogia. Eta gero gainea, esan dezuna, jendia ohitu itea, zapore horietara, ze suabia, ze txuria, ze hona, eta gero benetakoa danian ebai, jadazkau... Beti tomateen adibidea, ez? Tomatea ere bai, potekoa gustatzen zaigu. Hori, baina zoritxarrez, jendea ohitu da agroindustriaren estandarizazio, zaporearen estandarizazio horri, eta orduan, desikasi behar dugu, eta nolabait zabaldu gure zaporen eta sentsazioen espektro hori, ez? Hori sekulako galera litzateke hori galduko bagenu. Bai, dudik gabe, eta zorionez batzuk mantendu du, eta hoiei helduko jo, eta horrekin jungo beha aurrera, ez da?
Bueno, hemen txegin deuna da, lehen da biziko urratzak eman. Beitu aragila, hortxe dakau, markatuta, guain tipula botako jogu gainia, eta goxatzen jarraituko da. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, eta bueltan ingo deuna da, hoi ondo prestatu, labian sartzeko, eta hemen eia tipula goxatuta dongoa pixkat, eta jarraituko dugu ardua botatzen, eta gainuntzeko osagaiak. Bueno, eta zehazki jungo gea, Badia taberna. Ikusiko zuen, ze taberna eharra, eta guztien dut identifikatua sentituko zehala, zure lehenoko tabernakin. Ezagutzen duzu, guazen bertara. Aupa Joseba, eguerdion, zen modu zaude, aspaldiko partez ikusi gabe? Gu hemen gaude gure saltxan. Amaia Urdangarin naiz, Badia tabernan gaude, ongi etorriak. Gure ibilbidea 2020 urtean hasten da. Aurkitu nuen lokal txiki hau, nire etxe ondoan, Euskal Herriko plazarik xarmangarrienetariko batean, hau da, Gipuzkoa plaza Hondarribian Harresi barruan. Eta maite mindu nintzen, argi ikusi nuen hau iriki behar nuela, eta hainbat urte beste jatetxe batzutan lan egiten, nire motxila joan nintzen gauzaz betetzen, ez? Eta hemen aurkitu nuen nire lekutxoa, gauza guzti horiek atera eta espresatu, ez? Barruan neukan guzti hori. Gure eskaintza gastronomikoa, pintxoz aparte, daukagu karta txiki bat. Daukagu sukalde txiki bat eta jantokik txiki bat ere. Eta gure karta ere egokitu dugu horretara, ez? Ez gara, ez jatetxe bat euneko eunean, ez pintxo taberna bat euneko eunean ez da ere. Gara hor erdian dagoen zerbait, nik esaten dut tabernatxo gastronomiko bat garela. Gure kartan ditugu gauza hotzak, gauza beroak ere, eta saiatzen gara Hondarribiko baratz batekin lan egiten, eta errezetak egiten beraien produktuekin, ez? Saiatzen gara inguruko produktuak erabiltzen beti kalitatezkoak baldin badira, eta, bueno, hortan datza gure karta. Duela urte terdi gutxi gora bera, daukagulaia karta edo ardo eskaintza zabalago bat, eta ezagutu nuen pertsona bat, dela nire ardo asesorea, niretzako nire irakaslea da, eta ja laguna ere, Jon. Eta, bueno, bere eskutik hasi dut bide bat ardoen munduan, eta hori pixkanaka bagoaz zabaltzen gero eta gehiago. Bueno, horren arira, gaurko honetan erakutsiko dizuegu prestatu dugun maridaje menu txiki bat, ea ze iruditzen zaizuen. Bueno, gure menua hasteko, pentsatu dut sartzea edo hastea plater honekin, dira antxoak salazoian edo oliotan deitzen zaiona, dira guztiz artisauak, eta, bueno, berezitasuna da, direla Hondarribiko antxoak, Hondarribian eginak, Hondarribiko pertsona batengatik, ez? Osea, euneko eunean produktu lokala da, eta hau bai kalitatezkoa dela. Saia deitzen da marka. Oraingo honetan jarriko diegu tomate tartar fresko bat, hartzai gazta zatitxo batzuk, eta, bueno, dekoratzeko loratxo osto batzuk ere. Eta ze ardoarekin uztartzen da ondo plater hau? Bueno, nire ustez, txakolin honekin, da txakolin natural bat, gaur ardoa da, eta makatzak upategiak egiten du. Eta, bueno, kriantza pixka bat dauka, hondarra bizuri eta hondarra bizerratia matxekin egindakoa, oso freskoa, eta nire ustez oso ondo doa plater honekin. Bueno, orain plater nagusi bezala, azalorea jartzea pentsatu dugu. Egiten duguna da azalorea lehenengo egosi temperatura txikian, eta gero gratinatzen dugu maonesa japoniar batekin. Behin gratinatua dagoela, jartzen diegu almendra erreekin eta tipulinarekin, eta baratxuri pixkatekin egindako binagreta bat jartzen diogu gainetik, urdai azpikoa txigortua ere, eta tipulina freskoa platera bukatzeko. Normalean platera hau ateratzen dugu mai erdian partekatzeko. Bueno, oraingo honetan aukeratu dugu Ladislao de Bidania txakolina, hau bai hondarra bizuri matxa euneko eunean dela, Hondarribiko familia batek egiten du,
Eta, bueno, niri iruditzen zait ardo hau nahiko gastronomikoa dela, badauka bere kriantza ere, eta iruditzen zait plater bero batekin oso ondo doala. Bueno, bukatzeko, pentsatu dugu jartzea gure postre bat, dela gazta gozo postrea. Zaporea da, gazta pastel bat bezalako nahasketa egiten dugu, orduan gaieta baten gainean jarri beharrean egiten duguna da pote honetan sartu nahasketa hori eta temperatura txikian sukaldatu. Eta gero ateratzerakoan postre hotza da, hotza ateratzen dugu, eta jartzen diogu gerezi beltza konfitura bat eta almendra erre batzuk. Postrearekin uztartzeko, pentsatu dugu ardorik egokiena gaurko honetan zela Kabosteko Vendimia Tardia izeneko ardo gozo hau. Suposatzen dut, Joseba, zuk ezagutuko duzula. Bueno, eskerrik asko, Sukalherrian saioko lantalde guztiari gu bisitatzeagatik, eta Joseba, espero dut laizter ikustea, eta momentuz bidaliko izkizut Hondarribiko antxoa batzuk, eta probatu, ea ze iruditzen zaizkizun, bai? Eskerrik asko, topa! Ai, ama, Maia, ze gauza eharrain dezun, ze leku xarmangarria dakazun, ze maridaje, Ai, ama, eta hemen ja... Olioipurdia garri ja hor gozo hori atea zunien ja gure etxekoa gaina, ai, ama. Amaia, mi esker, egia esan, bakizu, hori bada zuri entzutia, hemen egon zangukin zukaldatzen, behekin lana indagoa naiz, eta egia esan zeleku bilatu ezun, da nola izan goxatzen ikustea. Bezarka da handi bat eta jarraitu horrela, eta antxua horiek iristeko daude, esan diek etorriko diala, irrikitan nago, hemen egon nahi zai. Prestatuko ez nik eba indezun bezala hola, tartar bat tomatian gainetik botatzeko. Bueno, gurean garraituko deu. Hemen txe, behitu aragila tipulakin, ze itxura hartzen nahi dan. Guan ingo deuna da tomatia bota, jarraitu pixka murrizten, eta gero gainuntzeko osagaia botako ditugu, eta hemen lako deu gixatzen ja salda bota deunian. Hemen dakazu prest, Arturo, hemen ingo zuna da, behitu. Hemen dakazu ja setutako gazta. Botatze jozu geruza bat, geruzatxo bat. Eta gero, mostituzun patatakin, jarri horrela, geruzan gainean, baina izkinan gainean egon behar du horrela, bale? Nola gero kiribildu behar du, pixka gainean harrapatu behar du, bale? Eta gero gainean beste geruza botako jau, eta labian sartuko dugu, bale? Nik honekin jarraituko ez, eta ingoeten ere bai tipulatxa horiek xetu, martxan jartzeko. Bueno, bada hor hitz bat bineron, frantzian erabiltzean, hemen mastizaina dana, ez da? Hori da. Horrek ere badaka, bueno... Bauka bere erranaia, bai. Bai, erranduzunez, frantsesez binegon erraten da, eta gero gazteaz ere bineron erabiltzen ohi dugu behintzat, euskeraz mastizain, eta ni uste euskeraz errexagoa dela ulertzea, azkenean mastizaina da, mastia zaintzen duena, eta hori da garrantzitsuna, eta hori da gure mastizainek egiten dutena, zaindu, errespetau guztiz horregatik ekologikoan aritzen dira, eta azkenean binegon hitzarekin hori da nahi duguna, dela, nekazaria lantzen duela bere lurra, bere mahastiak zaintzen dituena, eta ardoa berak ere ginen du bere mahats propioekin. Zoria mastizain ardo gile edo binegon hitzan. Hori zoritxarrez industrian da gutxien ikusten dana. Ez da ia existitzen hori. Gure aitak eta intzunean patriak nahi zuna zan behintzat bueltan euki bere mahastiak. Eta hori daga bere xarma, bere kalidad, eta egiten dezu zure ardua lortu, eta? Horixe. Eta gaina hori da, mahastizainak iten duena da beti, ze garrantzitsua dan, ezke matza frutua da garrantzitsuena. Azkenian hortik handator, ardua, ez da? Nahi baldin badugu ardo hon bat, matza hona ez da, matxik oberena, eta gure ustez osasuntxuena izatea, gero hori upategian bakarrik akonpainatzea, saiatzea esku hartze gutxi egitea, hain zuzen ere, hori naturak eman diguna errespetatzeko eta ardorik oberena ateatzeko, eta batez ere ardo horiek izatea urte hortako klimaren ezaugarriak, izateko zoru horren ezaugarriak eta mahats mota horren ezaugarriak, hori guztia makillatu gabe eta izorratu gabe azkenean. Hori da, eta biharamunean geota hobeto usten lurrak, ez da? Ze hori asko gertatu dana da, matz asko landatu dan lekutan, esategu, behiko ur guztik ja kaltetuta daudela, lurrak eta hilda daudela, eta gaur egun bai eramaten dana hemen, beti matzat, leheno dana erre itezan. Matzan onduen aztezan belar guztik, dana erre, dana hili, eta bakarrikan matza utzi. Eta gaur egun konprobatu da, hor,
biodiversitate bat egon behar dula, ez da? Hain zuzen ere, bikain erran duzu, azkenean, badira 40 urtez kimikoak erabiltzen direla Euskal Herrian, lurra erabat erreta dago, errekak daude erabat kutsatuta, eta bada ordua horren guztiarekin gelditzeko. Ez bakarrik, aldatik jakina, bizi garen garaiotan ezinbestekoa da buelta ematea nekazaritza mota horri, baina gaina mastigintzan da kimikoak gehien erabiltzen den nekazaritza mota, beraz, ezinbestekoa da hori, eta horregatik ere, horreko mastizainak sustengatu behar dira, ez dira bakarrik ardo onak egiten dituzelako, eta gure mastia, gure natura zaintzen ari direlako. Dudi gabe, hori da. Maite behar ditugun bezala, nekazari txiki horiek, edo baratza txikik dazkaenak, eta ez mordoa da ona, eta hori esaten du, zelai bat balin badao dana barietate batekin bakarrikan, hori ite unantzako ondo, baina beste gainuntzako antzako desierto bat bezala da, ezta? Eta denetari. Hori guk ere bai, Arabar Errioxan egon naiz nire reportaia bat baino gehioten, da esate zuen hori, gaur egun ere bai, aidea ekologikoa pasatzen kultu asko, zeatik esate zuen, arazo larria zeudela beiko uretan eta beiko historietan, eta zorionez konturatu geha eta aigia pixkanaka buelta ematen, ezta? Ez dakit berandegi ez den izanen. Leku batzutan igual bai, baina pixkanaka naturak buelta ematen du, baina lagundu inbiartzaio. Zu jokten bagea txarra botatzen, ez dugu sekula buelta emango. Eta gero ardoen kalitatearen zat, gaur egun Frantziako upategi eta ardo ezagunetarikoak, ez daude bakarrik ekologikoan, baiz eta biodinamikoan lan egiten, ez? Ekologikoa... Esplikatu zehazki zer da jendeantzako biodinamikoa, hori da animalikin da historik, ez da? Bai, nik erraten du dela ekologikoa plus, da, kontzientzia handia izatea biodibertsitateari buruz, baita ere lehen nola lan egiten zen horri arreta ematea, eta lehen ere egiten zen gaur egun egiten dute asko ere, ilargiaren egutegia jarraitzea hainbat lan egiteko, eta, azken finean hori alik eta dibertsitate gehien egotea mastien, eta mastia ez ulertzea zerbait isolatu bezala, bizita natura eta inguru natural guztiaren parte, ez, izatea. Desikasi behar da, eta zoritxarrez oraindik unibertsitateetan eta nekazaritza eskoletan ekologikoa ez da ia irakasten, eta orduan horrela erraten diate gure kide asko, desikasi behar dutela ikasi dutena hor, eta beste bide batzuk bilatu, askotan bertako zaharrei galdetuta, urgunera joan gabe. Ze garrantzitsua dan, ez da, beti esaten du, gaur egun askotan gutxi biltzea ilargi jaibeira eta hor aipatu ezuna, zate oso garrantzitsua dela, ez da? Hainbat lan egiteko hori naturalki kimaketak, landaketak, historik, ez da? Bai, gero beti ez da posible, baina gehienetan hori saiatzen dina gure mastizaino, bide hori jarraitzen dute, ez? Eta gero ere bai esaten duena, hori nola esan duen, belarrasko asteala tartian, eta enbede sulfatatu o desbrosatu, gero ardik sartu, animalik, ez da? Horixe. Justuki horren ari ginen hemen gaztarekin, gure mastizainetako batzuk, Ulibarri anaiak, Gordexolan daude, eta horiek hartzainak dira, eta mastizainak, eta da, ni uste dut kombinaketa bikaina, ez daude bakarrik beraiek, ezek eta ardiek ere egiten dute bere lana mahastian. Hemen esaten deuna, ez da, lehenoko baserrik, eta aitak askotan esateu, un poco de todo y mucho de nada, ez aldala, Polikultiboan ere ibiltzea garrantzitsua da, entzun ere, aipatzen zenuenaren gatik, ez? Gaixotasunak ere zabaltzeko, eta, lehen beti horrela egiten zen, ez? Etxaldeak edo baserriak autonomoak ziren, eta pixka denetarik egiten. Eta horretan aprobetxatzen zen. Lan gehiago da, batzutan bai, baina, zoze faio itizunian bestia da, gazue bai, ez da? Nik uste dutela etorkizunerako bidea. Dudik gabe. Horrei gauzat ingo jo, baitu. Bi geruza garrizu, ingo zuna da, baitu. Gazta pixka gehiago raiatu, pixkat, danian, eta labian sartuko dugu hori, bale? Hau eta garbitzea, hau ere bai garbitzea, eta ikusi zuen hemen, aragila hemen itzein da izen, eta baitu momentu batian, ze itxura hartzen nahi da, botako jo salda pixka gehiago, ez lehortzeko, jarraitzeko gixatzen, eta gero ingo deuna da, hor, hau labian sartuko dugu, ingo da geruzatxo bat, eta hemen aragila ingo deuna da pixka zanpatu, pixka tola desilatxatu esatean, gero hor barruan jartzeko. Bueno, eta zuen lana zehazkiz ordun zera, zuek zeiten dezuek, komertzial bezala egiten dezue, o zein da zuen egin dizuna? Hori da, azkenean, kooperatiba sortu genuen, gure mastizainei zerbitzu hori emateko, ez? Komertzializatu eta beren ardoak banatu. Eta liberen ere, profesionalei ere, aukera hori emateko, ez? Eskura izateko, bertako
mastizain txikien ardo ekologikoak. Ona. Talde handia zeate, o bakarrik zaude honen aurrian, edo nola motatzen Ni koordinatzailea naiz, askotan ere naiz pizkate aurpegi publikoa, beren bat kide daude ardura ezberdinetan, edo izan logistikan, izan administrazioan, izan lan komertzialan ere hainbat kide ditugu, eta bueno, azkenean denen artean, denok sinesten dugu gauza berdinean, denok kooperatibistak gara ere, gure mastizainak bezala, eta denon artean sustatu nahi duguna eta bultzatu nahi duguna, ez da bakarrik banaketa eta lan komertzial hori egin, baizik eta ardu kultura berri hori filosofia sustatu, eta ze ona. Ze garrantzitsua egia esan olako gauzak egotia, zeatikan bestela gainea, hoi izatezun bezala, hain txikik dira, lanen daude une oro, beti behaien mastilan sartuta, eta olako gauzak iteko denbori gabe, eta... Denbori gabe eta gogori gabe askotan zer. Beren lana eta lan komertziala, eta askotan, oso jende apala da, oso, humila, hori da, lurrari atxikia dena, eta humiltasun osoz lan egiten duena naturaren aitzinean, eta orduan, lan komertzial askotan ez dute maite, eta gehien maite dutena da maastian egotea. Eta ez duten ere, horretarako sortu kooperatiba, beste lan horiek... Bakoitza berien ibiltzeko, eta dan aurrea egiteko ondo. Horixe, gero denok bat egiten dugu, filosofia horrekin, eta denon artean saratzen ari gara, iraultza txiki hau egiten Euskal Herrian, mundu osoan beste leku askotan gertatzen ari dan bezala. Eta Arturo, mugimendu guztian nundi dator? Hau labian sartuko eta alde batetik, ditugu mastizain ardogile batzuk, ja, 30 urte ari direnak ekologikoan, baina egia da, hori azken 10 urtetan mundu osoan badagola mugimendu oso indartsu bat, jende asko itzultzen ari da mastietara, gauza egitera txikian, erartisauan eta ekologikoan, eta gaur egun Europako eta munduko hiriburuetan moda erabatekoan daude ardo ekologiko eta naturalak, jende gaztea berriro sartzen ari da hori datera, sekulako moda dago, eta gu ikusten ari ginen, Katalunian bertan sekulako lerketa dago horren inguruan, zerranik ez Frantzia izan da horren sehaska, eta zela orduare Euskal Herrian olako mugimendua egituratzeko, eta, nolabait, aukera hori eskaintzea... Eskerrik asko, hauetan egin darra mateatik, eta aurra jarraitzea. Hori plazerrez egiten dugu, ardoa ez da bakarrik borroka, bada plazera handia, eta orduan gauza politana. Ondo, aiaiz, Arturo. Launak, hemen txein deuna da, patata laben sartu, gero ateako dugu ja prestatuta, hau, zanpatuko dugu sarrezkakin, kiribildu, eta laben sartuko dugu gazta pixka gehiokin gainean. Eta hemen, ikusezu, tipulatxa goxatzen dakaula, gainuntzeko gaztak eta esne gaina botako jau, krematu, eta inbiar deuna da bitarten beste reporte bat ikustea, jungo da, lehen da bizia doz. Zehazki jungo da, bixigarri gastrotekara, eta bertan ningo egu zerbait, mitikua, eta bertakua. Ardi zarrakin, ardi bola eharrak. Guazen ikustea. Keixo Joseba, ni izen Alexi da, eta gaur Errenterian bixigarri gaztoteka aurkeztuko dizu. Gu hiru gazte gea, eta, bizitzako kointzidentziak diela medio, elkartu ginen, Andonik eta Imanolek ikasi zuten Baskulinari Zenterren, eta, bertan intzuten kompatibilitate test bat, eta, kointzidentziak batera jartzuten taldian, eta karrera osoan zehar egondia batera ikasten. Andonikin ni beti eraman naiz herritikan, eta urte askotan ez ginen ikusi, elkartu ginen behin bataplanen ikusi ginen, hombre ez demuz bizitza tal, ginen kafea hartza urrengo gunean, hiruak, eta da proiektu bat 2 urte eramagula lantzen, oaina eta baldin bada ere lan asko dago atzetikan, eta horrela iritsika bixigarri sortzea. Eta bixigarri hori da zaporea, da bizitza, da postasuna, ez? Horregatik guk esaten dugu beti gure leloa da jarri bixigarri. Azkenean, bizitzari, janariari, denei jarri behar diogulako, grazia hori jarri behar dugu desberdindu hori. Guri bereziki desberdintzen diguna janaria da, Imanol oso sukalari oso ona da, egon da estatuko jatetxe oberenetan. Orduan, nola dezakegu mix hori, gaztoteka baten bidez, dela, bai tabernen ikuspuntua, baina baita jatetxea. Herritarrei benetan oso eskertua gaude, zatikan lehenengo momentutikan jakin zutenian 3 gazte gaudela zerbait egiteko, animo asko eman digute, esan digute jo ez ongi 3 gazte hemen egotia, eta asko aipatzen digute euskarari ematen diogun garrantziaz, gero horren medio hasi dira probatzen gure janaria, eta
anekdota gisa, herriko batzuk, etorri ziren bigarren egunian afaltzea, eta 4 aldiz etorri dira, 14 egunetan, baina ez dira kaso bakarra, horrela ditugu jende pila bat, errepikatu una, 3 aldiz etorri dela, eta, oidaz gustoko duten zerbait eskaintzen delako. Gure eskaintzen dugu bai eguneko menua, aste barruan zehar, baita karta. Eta gero aste burutan daztapen menua, eta karta ere, ostegunetan pintxopotea dakagu. Eskaintza beti nabarmentzen da kalitatean, kalitatea guretzat oso importantea da, jendeak ongi jan behar du, esperientzia oso ona eduki behar du, eta gero ikuspuntua gure eskaintzena oso gaztea da, ez? Guk azkenean eskaintzen duguna da gure betiko janaria, beti etxian jan duguna, baina pixka bat eguneratuta gaur egungo gustotara, ez? Oain, orkesten eginik plater oso interesgarri bat probatuko dugu, bizigarria dakana, eta Imanolek prestatuko dugu, izugarria. Kaixo, ni Imanol naiz, bizigarriko sukaldaria eta gaur ardi albondigak egingo ditugu. Horretarako, lehenengo nik saltza egin dut, saltza egiteko oso erreza da. Bakakarrik dira. Ardiko zurrak eta barazkia. Azenorioa, porrua, tipula eta baratxuria, ardo beltza bota eta utzi denborazko. Gero kolatu eta testurizatu eta hau daukagu. Gero daukagu ardi haragia, irina, pimienta beltza eta gatza. Haragia moztuko dugu, zati txikietan eta gero pikatuko dugu. Karta lantzen ari gintzenean eta ginen pentsatzen eta bar, pues esan genuen, produktu euskaldunak nahi ditugu sartu. Eta jende guztia bakarrik zerria eta behia jaten du. Eta ardia, gure produktu bat da, eta bakarrik gazta jaten da. Pues igual, ardiarekin zerbait egin dezakegu. Eta pentsatzen ari ginen, eta esan genuen, txuletiarekin, txuletia plater bat. Eta gero, bestearekin, albondigak, pikatzen dugu, eta bar. Eta berain, beste plater desberdinat ari gara lantzen. Katxopoa, baina hori hurrengo grabaketan esango dizuet. Ardi hau, San Marcoseko baserri batekoa da, importantzia asko ematen diogu, kilometro 0 eta hemengo produktuei. Gu garrantzia asko ematen diogu prozesuari. Horregatik, ardia osoa erosten dugu, guk ezurra kentzen diegu, guk pikatzen dugu eta guk mozten dugu. Zergatikan horrela, haragia freskoa dago eta kalitate hobea dauka. Eta berain bakarrik falta daia frijitu eta saltsan bota. Plater gehiago ere bai daukagu horren apartez. Adibidez, karrillera, olagarroa, txangurroa, briotxa, puntaletea, eta bar. Eta jendeari asko gustatzen aritzaio. Eta errezeta bukatu ondoren, orain, importantena garatzen da, enplatatzea. Horretarako, lehen astu dut, errezeta honek patata pure trufatua daramala. Joseba, hemen txituzu bizigarri gaztotekako ardi albondigak, etorri nahi dezunean probatzea, baina kontuz, bizkor, zatik demodaldikoak dira, eta aina sekulako arrakasta dakate. Ogoratu, jarri bizigarri! Aur! Ai, amairu gote, oideko itxura, Kaina. Ai, aragi bola horiek egia esan, da ardi janak egia esan, ez dut sekula jan. Ez, pasatu biharko beha hortik bai jatea, eta hori, ardon batekin launduko dugu, ez da? Hori ziur. Horrei ardo beltzen bat jarriko genion, ez da? Bai. Adibidez. Bueno, hemen txegurian jarraitu behar dugu, betu. Arturo, hemen tipulatxa goxatu zaigu, eta egin behar dezuna da. A ber, mingaina bat emango izut, hoi sartu, basotxuan, birrendu zazu gazta honekin eta honekin, eta ez negaina bukaeran botako jozu, bale? Zatekan birrentzen azten bagaz nahi, igual arrotu ingo zaigu, bale? Horru hau bota, puretxo batin honekin, potolo geldituko eta ez negainakin pixka bigundu, eta ingo zuna da, betu, hau, ondo garbituko zu mingainakin, eta gero ingo deuna da, bertan jarriko zu. Hauxe, eta bertaran iragatziko dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta hemen, nineon, hau, erreportaia ikusten, eta aragidana ondo txigitzen. Zertako? Indeun patatan barruan sartzeko. Eta hau txukuniteko zeingo deu. Jarriko dugu hemen plastikua, azpin, hotza dakau hau eta hotza dakau, Lan egiteko, ostuin bihardia. Bakizu, telebista magia egiteula eta hotza dazkau neskia. Bueno, eta eskutzik etzea, etori.
Arturo, hori ikusi pare bat ardo ekarri duzula. Ezinezkoa zen, bai, zuei gonbidapena eskertzeko, eta baita ere, gero guzti hau Goxatzeko. Hori da. Zer ardo ekarri dituzu? Zergatik bi horiek? Bai, erran bezala, 100 ardo baino gehiago banatzen ditugu. Bai. Eta ekarri ditut pare bat pixkat, bueno, bereziak edo irutu zaizkianak gaur. Aldatetik berezia ekarri dut bat baztangoa, berezia inork ez duelako espero, ardoa baztanen egitea. Hemen uste deu biorrak eta ardi bakarri daudela, ez da? Horixe, eta hain zuzen ere, bueno, erotzat jo zituzten Iñaki eta Ana proiektua hasi zutenean, baztango xurie, eta ardo bikainak egiten dituzte, eta gero oraintxe heldu zaigun, eren egun gure emaztizaina Imanol Iberok ekarri zugun garnatxa berri bat, garnatxa natural bat, eta goxoki deitzen da ardo hau, eta, bueno, uste nuen ere interesgarria zela, bueno, berria helduta ardo gazte bat probatzea. Ardo gaztian esatezuna. Zenba gustatzen zizkiten nahi guen urteko ardua, geota gehiago, Leno ere bai ematzen urteko ardua, hola bixin, eskasain, eta gaur egun urteko ardua dakae fruta bat, gozotasun bat. Horixe, ni defendatzaile handia naiz, eta egiarran badago krianzitis bat Hego Euskal Herrian, amaitu behar da krianzitis horrekin, eta ardo gazteak berriro berreskuratu, goxoa dira, erresak dira, poteoan ibiltzeko askoz erresagoak dira. Eta ze fruta zapore dakaen gainean. Horixe, fruta da nahi duguna, fruta da dagoena, eta hori da dagoena. Ludi, gabe. Bueno, launak, ikusi zu hemen ze txurulo indeten, Beitu, gueningo jotena da horrela, eta luzeak ajarriko ete bai, horrela zer, guaningo etena da itxi, eta hau, garrantzitsua dana da, oztu inbiar du lanian jarraitzeko. Eta kakizue telebistan, magia ite deula batzutan, eta beste dakau prespatuta, ez da magia, beste bat prespatuta dakau. Eta hemen txedakatoz gailuan, atoreako deu, behitu, baino hau ja gogortuta. Eta bestia hauen digan biguina dao. Eta mosteko komeni da, hola egotia, bestela geho, jartzen deu labian da berriot desmoronatu ite zaigu. Bueno, eta Arturo, esan dezu, 5. urte urrenan zaudetela, eta ez dakizu ze berezi egingo dezuen, o zeo zedaka zuen? Bueno, haitugu hainbat ideia eta proiektu indarrez jarraitzeko, eta horien artean, oraintxe berriki zabaldu dugun taberna jatetxea Donostian bertan, Kasilda liburu dendaren barruan, eta hori da gure apostu handi bat Donostian bertan ere erakusteko posible dela bertako ardo ekologikoekin eta bertako produktuekin holako ostalaritza proiektu bat zabaltzea, ez da gure asmoa da, hor ekitaldi pilo bat antolatzea, ardo kultura berri hau zabaltzeko eta jendekin gozatzeko. Eta bestaletik ere, zabaltzen dugu, 5. urte urrunarekin, gurea proiektu kooperatiboa denez, zabaltzea, proiektua sustengatu nahi duten guztiei ere, kooperatibistak bihurtzea, eta proiektua eratzen eta indartzen jende gehiago murgiltzeko bertara. Ardozaleak, gonbidatzen ditugu, gure proiektuan parte hartzera. Zona, ikusik ze itxura indi jauna, Patata, gazta, barrun aragiak isauta, hau deu barruan sartu, eta hemen utzi behar deu, gainetik ingoana da. Kurruskari gelditu, barrua epeldu, eta hoi nola zoaz? Nik uste prest, iragazteko... Bengain, hemen jarri, hemen jarri, iragazti bingaina horrekin, oso ondo, eta ni bitarten ingoetena da, hau eta hau, garbitzea bota, eta igual plateran gainean jartzeko, hori opelexil bat prestatzen jarriko naiz, oso simplia dala, inbiar deun bakarra da hemen belar pixka jarri, olioa, eta zanpatu. Eta bitartean ingo deuna da, elipsis bat ingo deu, deitzen dio elipsis, zeatikan gaur egun badator, eta horrek 5 minutu bihar ditu, guantxe gatoz. Hau, iragatzita, hau, inda, eta hoi, kurruskari. Bueno, lagunak. Egarra indi gorkoen, Arturo. Bikaina. Bikaina. Hau itxali, hau listo, eta gaina ardua irikita, Arturo. Bota nahazu txorrota horre, habertzi kolore dagan ikusinet eta. Aber nola da hon. Bueno, hemen, jendia izoz esateko, Arturo, gonbidatu no, aitea ozeo zein, zertan murgildu berria ardo bat eostea goazen nian. Gonbidatzea jende guztiari,
bertako mastizain txiki eta ekologikoen ardoak kontsumitzera, Bai. sustengatzera, eta irekitzea pixkat burua, eta irekitzea sentsazio berriei, eta bueno, ardo berriei, eta placer berriei. Ba, plazera guri hemen izatea, moitzen pixka puskatu zete baina lasai. Hau, sukaldariantzako. Sortea bak, asko jateula. Bueno, horrela xe, raziotxo bat ateako deu. Vale, esku garbitu. A ber, hemen, ateatzen zaigun oso ikangoen. Hemen indeun, aragi, earra. Vale, hoi alde batetik. Bestetik, eundoko gaztan saltza indeuna. Vale. Boh, earra indio, Arturo. Eta amaitzeko, botako dioguna da hor, bere xiliakin indako olilua. Horrelaxe. Oh, earra indio gaurkoan. Azteko eta behin, mil esker retortzeatik, mil esker iten dezuen lanagatik, eta biba ardoak, ezta? Biba. Txintxin batekin bukatu behar dugu hau. Zuen gatikan, mil esker, eta bagizue kasoin da ardo nahean ean behar bazue ondo pasa, ez pasa tamaina ibili, agur! Jo.